Eta bere ibilbidearen omenez, Larraul Ermillo mendilasterketak antolakuntzak emango dizkio lehenengo dorsala, bat zenbakia dun dorsala. Lehenbizi, txalo bero bat, merezi duta. Plakare beretzako, oroigarri gisara. Plaka eta aurtengo edizioko kartela. Venga, ánimo. Rekorratunak, premio berezia. Antolakuntzatik guantak zidatik, antolatu gasoko gona dala, eta lasitxe guteko. Eta emakumezkoen kategorian ere, Ostarbi enpresak jarritako rekorran saria, gazta eta ardo botella ehar bat, iazko denbora 11agatik Nerea Emilibiari. Eta markarena, herriko markarena ere bai, Urde Ezpikua, eta ardo botella eta trofeua, 3 urak, kompletatzeko. Zorionak. Kaixo, Itziber barbia zizur gildarra, zen moduz gaur, karrera. Bueno, kaixo, ondo, karrera ondo, oso ondo, uste baino beto, atea bai. Zuretzako, lehenbiziko aldia zan? Bai, lehenbiziko aldia hemen parte hartzatela bai. Denbora? Zer? Denbora? Denbora, lasterketan pasaten denbora, ordu terdi pasatxua. Eta ibiliko zinean entrenatzen bintzatet, aurreko gunetan da? Bai, esan hau nire entrenamentu tokila da, terrenua dena zautzen, non? Etxetikan 10 minutua daukat, Larraul eta terrena guztia ezaguna, non bai. Eta, gogorra intzezu? Bueno, gorakoan uste ritmo oso azkarra jarri dula Jolanda, gero pixka bat atzian gatua berakoan, eta saiatu geha eusten eta oso azkarra jo geha, netzako azkarregi. Gorak, oso entrenamentu gorrak eta olain gabe dauzkat eta oso gorra intzai gorakoa bai. Zer, karrera teknikoa da, ez dakit, nola definituko zen? Ez da bati teknikoa, jotzeko ia denak horrika jo daiteke, eta jetxi, velozitate batean jaisteko karrera da. Zona tekniko bakarra bajadan oitxe, jotikan zelatuneako bideoi, hoi bai da teknikoa, baina gero horti bera pista eroso batia sartzezea, eta eman da, baina sufritzeko karrera bat beraka. Aldamenekoa izan bestela. Giru ere, erra ez? Ez oso hotza, ez eta beru ere, ez dakit ez? Girua mundiala, terrenua aste guzti lehor nola induen terrenua oso lehorra, uste deno garbi etorri gala, ez da normalena, mendiko karreretan. Eta zeo, jeisteko marka iteko gaur behintzat ez dakit, egile esan marka induen, baina marka iteko mundiala zeo bai. Eta lesion bat edo zaintiratun bat o... Ez dut zerra izan, baina jak hemen da hori guztuan hori esan hartzen, bai. Masarria gertzen da. Egitakoak eskertzeia, jende honek egiten du lana eskertzekoa da. Bai. Kuadrilla hau voluntario etortzen dela, ez? Zenbait karrera eta bentsat, ez? Eta hemen daukagu, bai. Eskertzekoa da, egile jende honen lana, bai. Eta hirurak ere handuendikan etorri dianak, ez? Bai. Zuan nahi? Bai. Zu, beste bilak hiru zate, gaur etorri zatenak. Eta ez da horreneko aldea, hola... Santakutzetan, da zenbait karreretan, San Juanetan, da hor... Borondatez orkestezate, tortzezate, eta behar du nahi emateko. Lan asko dago, eta ikusten ditugu gauza asko desberdinak, eta ikasteko oso ondo etortzen zaigu, bai. Eta korrikalarek eskertuko izuen, oski? Bai. Muy agradecido, bai. Xo, Igor Larrañaga Andoindarra. Mendiko lasterketetan ja nahiko zaildua, Nahiko gortitua. Gaurkoa zer? Zer iripena, zer sentsazio egin, jokatu edo? Egitea esan oso onak. Hau bigarren aldia da karrera honena, baina nahiko berria denez, lehen urtean ez izan honin, da urten atean naiz. Eta oso politxe egitu zait. Ez da hola oso luzea, eta esplosiboa da, baina ez dakit, desnibelare bere mailan dut, ez dauke hola ikaragarrizko maldaketak, eta korritzeko eta asko egiten da. Korritzeko eta asko da. Bai jotzeko eta bai jesteko. Korrikale asko esatu behar bezala, alapan gora baino gogorrago izatu hemen da, gero jetxiera, ez? Eta honek ere neko zera dauka, ez? Claro, desnibela handia, besteko. Bukera
fresko den ezki hori, hankak eta muskularki ondo den ezki hori, karrera hauek jeisteko eta indarreki ezkio asko aurratzen da, eta teknikoki nola oso zailak ez dian, korritzeko asko dago. Orduan, karo, maldagoran neurri on baten hartu ezkio, gero jeisteko ere, habilidadea teknika baldin bakezu eta abiadura eta indarra asko aurratzen da. Aukera ematen dizu asko korritzeko, karrera moto bete. Zure, karrera vertikaloitan ere parte hartutako, ez? Bai, batzutan, nahi ez eskitola oso, karo, muskularki eta gero pixuarez nahizola oso harina, fin bali manau, baina alare, 74 kilo, 75 kilokin korrik ebiltzia malda gore ez da oso erroza. Baina izan ditut, txinokiko kilometro vertikala, eta die hasieratik hasi eta lertu arteko eraino. Oso esplosiboak dira, eta oikin oso ondo preparatu eta ondo. Eso, Jon Zabaleta zora bilatarra. Zemuz karrera, zema denbora indeun, guztua, bat eta, bi orduta? Bueno, marka neko popularra esan dezakegu, ez? Eta, espero zenun? Bai, bertan ikon. Belaunatik aizki nabila. Belaunatik aizki da baldapan bera batez ere, ez? Izango horre sufritzen duenak egina, belaunak. Zelatu hundi gora, zelatu hundi bera, nola pixkat ez? Zelatu nea oso gaizki, eta gero aldapa bera eta maldazko zanen horroinez, eta bestea, suabe. Asko sufritu. Baina disfrutatu ere bai? Bai, oza, ni belaunak noeken ondo, eta ez tenezkun min pizka noekenek, oinez eta listo, ez agia behira, eta nola ganekin sufritxo behar nola belaunatik, Eta baina bentsat masajiak eta eskertzen dira. Bai, pili bat. Horrenak aldiztan jasatzetena. Puta madre. Eta hurrengo lasterketa, non izango, noiz? Ez dakit, nire zakit kalendarik. San Roque fijo. San Roque Buruntzako festetan. Hene temporada horretako. Eta goi burukua eta hori etorriko dira, beste zenbait. Bai, handoingok. Nengo batez ere. Entrenatu nun entrenatzen zen normalian? Berkoain. Berkoain mendikoa, inguruetan. Eskerrik asko. Ega.